bueno, Franco hilda, ez dakizero badakit nor, ja pixka bat astu nahi txen aztea eta ja, zan da, laneko kontu da. Eta otzailaren amaikan izan nuen istripua. Partean nire erruz, alde batetik nire errua, bai, erru personala izan zen, baina baita ere seguridade neurri labur, eta txarra zirako. Eta, bueno, ja hor, zenta baja luze zamarra, eta buruari bueltak, eta eragin eban, budel, izan da, lan hau ez toki iretzat, mundu ez toki hau iretzat. Ja gainera konturatzen nintzen, iraultza eta ez dakizar hori, iraultza ametzak edo, bixamonian mitzatet zirela beteko, bigarren ez gero konturatzen nintzen, total, ene bala gauzan dirik egiten lan, lanera joan, urten, udaberrixen ez da urtetzen genuenan egun osoz, azan arnaz hartzia, pixka bat ondiok egun argiz eta ez dakizar. Bestela, ilunez sartu, ilunez urten, esertarako, etxera, ardau batzuk hartu goien kalietik, etxera, bixamonian bardein. Honetara heldu bakarrini, ez, hau aldaten gara. Eta orduan, egakine ban, magisteritza itxia. Eta, bueno, 78 zen ja, ikastu hartzen az.